Bueno, Mediatekako langileak gaur da gure 22. egunea, greba mugagabera atera ginela. Azaltzea geure eskaerak bi direla nagusi, bai? Alde batetik guk lan egiten dugu lizitazio baten bidez eta azpikontratatuta gaude. Lizitazio berria atera da orain eta lizitazio horretan ez da bermatzen subrogazio eskubidea. Orduan alde batetik eskatzen dugu hori eta bestetik eskatzen dugu aplikatzea gure ustez dagokigun lan-hitzarmena, Bizkaiko mailako interbentzio sozialekoa. Orain arte beste bat aplikatzen digutelako, Espainia mailako konsultoreena. Zein puntutan gauden, 22 egun hauetan, bilerak egon dira, mugimenduak egon dira, baina orain arte udalak ez du ezer konkreturik eskaini, bai? Danak orain arte izan dira hitzak, hitzonak, baietz, prest gaudela konpontzeko, baina ez gara inora ailegatu momentuz. Horrengatik, guk jarraitu behar dugu greba honekin, lan egiteko gogoa dekogu, bueltatzeko gogoakin, zerbitzua itxita dago, bai, langileok ehuneko ehunean atera garelako kalera, eta espero dugu ahalik eta lasterren konpontzea eta batez ere administrazioak hartzea ardura eta ahalik eta lasterren proposamen konkretuak eskaintzea.